Kaixo, gaurkoan azken dantza New Yorken liburuaz hitz egingo dugu. Liburu hau Lurga Jastigirena da, eta esaten dut bezala New Yorken kokatzen da. Bai, New Yorken. Bueno, protagonista inge dugu, 13 urteko ballet dantzaria. New Yorken udara pasatzen ari den bitartean, bere amak emandako liburu baten bidez amak bizitako ekintza latz bat ezagutuko du. Liburutik hunkigarriena iruditu zaidana, inge New Yorkerako hegazkinean sartuko zen momentuan iruditu zait. Horrez gain, liburua bere osotasunean interesgarria iruditu zait. Azkenean, ingek bizi dituen esperientziak nik bizitzea gustatuko litzaidakelako. Liburuan zehar dauden pertsonaiak biribilak direla esango nuke, eta historiari sinesgarritasuna ematen dio. Eta hiztegi informala ere aproposa iruditen zait. Orduan, dantzatzea eta bidaiatzea gustatzen bazaitzu, liburu hau zuretzako da. Bai. Azkenik jakin ezazue Booktube hau Booktuber Boom lehiaketara doala. Hau esan da, bi muxu eta agur!